CaixaBanken jarrera salatzeko elkarretaratzea Irungo epaitegiaren aurrean. Han jakin dute enkantea atzeratzea lortu dutela, egindako presioari esker. CaixaBankek atzera egin omen dula, eta orduan nolabait atzerapen bat egongo da enkantea buruz, eta arnaz txiki bat da, ez? Flor Grijalba bere ohiko etxebizitzatik kaleratu nahi dute. Etxea 187.000 eurotan dago tasatua. Zorraldiz, 39.000 eurokoa da, 5 aldiz txikiagoa. Es muy pequeña la deuda, lo que les interesa es coger la finca. Gracias a esta gente, si no, no tengo opción a nada, me dejan en la calle. Flor pentsiotik bizi da eta beti ordaindu ditu zorrak. Krisiaren ondorioz bere ile-apaindegi negozioa zapuztu zen arte. Abokatuak 120ko atzerapen interesak geldiarazi daitezela eskatuko du epaitegian. Zorra handitzen joan ez dadin, etxegabetzea geldiarazteko lehen urrats modura.